Kaixo lagunok, gaurko honetan Adela Erlea izeneko mai jolasa aurkeztu gura dotzuet. Adela Erlea jolasa, naiz eta kajan jarri 2 urtetik aurrerakoentzako dela, guk 3 urtetik aurrerako 2 eta 4 jokalarien artean jolasteko gomendatzen dugu. Jolasian hasi aurretik kaja zabaldu, edukixe atera eta jolaserako preparauko garea. Hementxe dauku Adela Erlea jolaserako eduki guztia. Ze eduki dauku? Badauku jolaserako dado bat, koloretako dadua, eta lora ximelan irudia agertzen den dado bat. Bestalde badauku protagonistia, Adela Erlea. Hementxe. Baditugu bai kolore desberdinetako lore pieza hauek, arratoiz kolore pieza hauek, alde batetik lorak agertzen eta beste alde batetik estitantakak. Guzti honik denak ipiniko ditugu loren aldia gora begira maixin erdixen. Bestalde badauko helburutzat betetia lortu beharko dugun estipotia. Eta azkenik erlauntza. Zein da Adela Erlea mai jolasian helburua. Mai jolas kooperatiboa da jolas hau eta danon artean lortu beharko duguena da, hemen agerketan dien lora hauek ximeldu baino lehenago estipotia estitantakakin betetzia. Hori lortzen baldin badugu lorak ximeldu baino lehenago, danok izango gara gaeraile eta bestela, danok galtzaile. Eta nola jolasten da? Txandaka jolasten da, erlojuan orratzen noranzkoan eta jokalari gaztiena hasiko da jolasian. Jokalari bakoitzak bere txandan inbarko dagoena da dadua jaurti eta daduan agertzen den kolore edota ikurran arabera ekintzaren bat edo beste inbarko dugu. Goazen ikustera. Jokalari baten txanda da, dadua jaurti dago eta jokalari horrek izan beharko dago daduan ze kolore gertzen den. Kasu honetan gorria. Jarraian Adela Erlea hartu eta kolore gorriko lore batera eramango dugu. Eta loria Erleak erlauntzara erango dugu. Erlauntzan lore ikurra gora begira daukoela sartuko eta tatxan estitantaka bat agertuko da. Eta hau erunbiko estipotera. Hola jarraituko dugu txandan, bai? Dadua jaurti, daduan kolorea altuan esan, gorria, Erlea eraman, lorera eta lorea erlauntzara. Dadua jaurtitzen duenean, koloria urten bi herrian lore ximelea irtetzen baldin bajaku, horrek esan gure dago, danon artean aukeratu beharko dugula maixen erdixen da zen lorietatik bat eta jolasetik erretira beharko dugula, lora hori ximeldu dalako. Hauxe da Adela Erlea izeneko mai jolasa, mai jolas kooperatibo simple eta labur bat, eta badaukena bere magia puntua, lorak esti bihurtzen dielako. Gaurko bideoa gustuko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segi adi gure sare sozialei.